Edozein egun izan daiteke egun erabaki horra. Epa. Mugarria izango dana. Zerbait, bai. Aurre ikusten duzu gaur zerbait edo? Egunen baten esan behar dizut. Nik zuri. Proposatu doztiek gauze bat, egitea zeugaz. Danik esan dut, nik Antxonekin edo zer. Infinitora. Bak ezaitxik, asko maite zaitzutelakon. Oitik, bai, gazki, Behianuta nerea, oian eta eneko jurri da irantzu. Orain. Nik ere baizu, jazki? Orain geratu izoztute. Orain izoztute, bai, asko maite zaitzut. Orain txegara zuekin, baina... Bai, lasai. Eta zer den edo, proposatu dena? Ez, gauze bat. Antxonekin, danik, Antxonekin bai. Eta saio, zenbat puntuta ez du jakingo zeriko nahi zeutera. Beñatetan nere hori, gertatuko zaizu, bai. Beñat, nerea dator eta ez dakize plan, nereagaz, bai. Hombre, noski. Eta nereak dino, miluzera joan behar gara, ai, ez dakit, Beñatekin, bai. Gertatzen da. Zenbat urteia, harreman honek? Zortzi. Horako zerbait. Bai, zortzi bat urte. 2017-an. Eta noiz arte? Irtenean arte. Bai. Baina ezagutu bai, bizitzen eta batera, pisukideta? Ez pisukide iaz. iaz. Eta gutxi, bai. Eta pisukide izatiek ez du... Urrats garantzitsua hori, Ez du apurtu aurrekue. Ez. Ondo. Zutani pisukidea sarratuko ginen. Oiein barik. Horretan zorue. Bueno, Beñat, esango dugu. Eta txalo bat eskatuko dugu gainera. 9. saioa, Beñat eta nerea. 3.300 euro. Bikain aditarete. Oso zaila da, Etorrite 9 saio, Presioa nabaritzen dugu ja, Presioa nabari da, bai. Bai. Izerri tanta. Hemen platoan edo kanpoan kalean ere, bai? Bitan, bai. Kalean? Bai, Beñat, aitorti guzu egia, begiradak eta... Autografuek, argazkiak? Aurrekan argazki bat eskatu ziguten, bai. Bueno. Non, jakin ditzakegu edo? Hemen dikatzen. Pasioan. Bueno, bertatik bertara, ados. Oso ondo. Ogozo kilometro zeroko fama orduan. Oida, bai, momentu oso ondo. Beñat nerea, bakarrik esan, ze pozik gauzen guzuekin hemen. Eta sorten eta ia zema gozatzen dugu, nau paso bekon gitarri. Eskerrik asko. Bai, txalo, hasi. Oia, zuri gorputzak ezatzen ditu txalo gotzea, txalo. Oian eta eneko gabon. Gabon. Ondo. Bigarren ez gurean, bueno, zuen historia berri hau pixkanaga idazten. Bigarren atala gaurkoa, momentuz finalik ez dugu jokatu, alegia momentuz patrikak eta ekarri ditugun moduan dauzkagu. Dirurik ez, baina eneko, gaur beste sentsazio batzuk, leku hartuta... Bai, gaur, konfiantza joekin nik uste eta jaka gara finala. Ze aurreko etzen sokatira txarra izan, Oso ona Gertu izan dugu finala, oiane, eta gertu izango ditugu asmo horiek ere, zakua irabazita. Zer egingo dugu? Oporreta. Nora? Afrika. Bai? Bueno, hori nahet, baino... Asmo hori da. Da zer lekutara nahizu, oiane? Ez dakit. Afrika oroar. Vale. Safarin bat oitea. Guau! Ondo, bueno, hemen miluzeak izan ditugu safarian, elefanten erasoa jasandagok ere, kontu zibili beraz. Eneko, zuk bestelako proiektu bat ere baduzu, diru asko irabazizieroa aipatzen zenuen... Bai, kotxi, bai. Auto bat erostea, gero Afrikara joateko. Ez, zorengo zazteitin hau naiz. Horrengo hemen ibiltzeko. Marka, modeloa, zenbatekoa, badaukagu gutxi gora bera erabakita? Erdintzat. Diruaren arabera erabakiko duzu auto bat edo bestea. Ondo, gero jana ikusi dut hemen, zaletasunen artean, bueno, biak oso kiroltzaleak eta bar, argazkilaritza ere gustoko duzula? Bueno, kurtzio baten apuntatana, baina naiz askoren enteratzen. Bale. Gustatuko litzaizuke argazkilaritza zalea izatea, momentuz, ari gara pixkanaka. Argazki polita izateke gaur alegia, zuek zakua irabazi eta... Ia lortzen dugun, alakorik ateratzea. Animo bikote sorte hon! Eta beste lagun pare bat, Jurgi eta Irantzu ze moduz? Ondo. Jurgi, nondik? Ni Lezotik. Eta Irantzu? Errenteriatik. Ondo? Eta nondik ezagutzen zari zuek eta nondik batu zarete? Ba, nire izeba eta bere ama lagunak di aspalditikan, eta behin izeak zentzidan Irantzu, afari bat ingo gula itxian lagun bat torrela, torri, eta pues han Jurgia saldu zan, lagunak inginan, geho bera mantaberna lanian hasi nintzen, eta... Hemen txegaude. Tura berezia, izeba eta ama, lagunak eta egin bitartez. Ondo, Jurgi, eta miluzeraino? Bai. Nola animatu zarete? Ba, Irantzuk derrepente esan zian. Jurgi, eske nire amamarekin ikusten dut miluze, beti dago eta esan idarteko bat animatzen zea.
Vale. Eta ez dakidan ez esaten, hori aprobetxatu behar da, lagune ez dakina ez esaten aprobetxatu behar da. Irantzu asko dakizu. Giza eskubideak errespetatuta eta hori guztia, baina... Esan zidan, konfirmatuko izut, baina bai. Bale. Konfirmatuko izut zergatik, baina bai. Amona nor da? Nere amama. Baina izena? Juani. Juani, eta berarekin aritzen zara? Ez que berarekin erdi bizi naiz orain. Eta Juani egongo da, telebistari begire, lehenengo hilaran orain, zeuek animatzen, zarataka, momentu honetan. Seguro, baina. Esarka handi bat, Juaniri, noski. Eta irantzu zein tentziorekin, lehenengo programa behintzat pasatu. Bai, hori da. Da, alkarrekin egoteko aukera izan, hori da, eta ondo pasatzea. Baina dirua irabazizkero edo, Jurgi? Lehenik eta behin abeko zebi azterketa ordaindu. Eta gero ja gerokoak. Bai batak eta bai bestiek. Bai ez da? Ondo. Ondo. Zuk badakozu? Ni bagoat? Niri ez diat eskatu Miluz aurkezteko. Atarakot, Atera, badezpada atera, Jurgi irantzu iruroku ez, Hori, tera elkarrekin, zer egitera. Badezpada, Zuek, ongietarri placer bat, guretzat. Ni esker. Eta ongietorria zakuari ere, noski. Zimesteko elementua gurean. Gaur, Miluzen, jokoan! 15.450 euro! Azken merendo, Ona, ikaina! Dena barrura, noski. Iturrama institutuko lagunak, Iruñatik gaur, ongietorri. Tragarri, Jurgi eta Irantzu. Zebia hor buruan daukagula, bueno, orain alboratu asmoiek. Bestelako batzuk, ze proba, zuentzat? Ikusi-makusi tribuaren berbak, fotokumeak. Ikusi-makusi. Ikusi-makusi zuentzat, peinatetan ere azertan jarriko ditugu? Fotokumetan. Bertxotan? Edertu bat tribuaren berbak, oianetan ekontzat. Zoragarri, peinatetan erea, gombiatu ezin bestekoak kasu honetan. Nor? Txirritatxo. Txirritatxo. Erne? Lan elkarrizketa izan dut da? Bai? Esaten nabile gaur bila gauzek. Bainaten erea oso sexia da. Txirritatxo. Bai. Ia datu horrek laguntzen dizuen. Igual urduritu. Osatzen, gero bera ikusten dagoelako Miluz, eta esaten da, ze honak honek. Beste datu bat, sexia da eta lan elkarrizketa batera joan da. Hauetxek izak eta oinak. Kurrikuluma egiten. Hasi. Eta zergatik ez. Pozo. Noizbait guztiok egin. Dugula. Egingo nuke. Apuesto. Katalanez nekiela. Jarri. Ta aiamaze. Disgustu. Elkarrizketa egin. Idana. Gironakoa zen. Justu. Ez dut ezer esango, bainaten erea, zemat puntu merezi zuiela pentsate zuie? Danak. Egun zan, ez Egun da? zan, Egun puntu. Bai? Ia? Egun puntu, ikote. Oso ondo. Basta guentzat. Oianeteneko, ia beste horren beste. Merezi du egun, ez da? Orain lortu beharko. Tabla dator, Euskal Herri osoko hainbat hitzekin egingo dugu jolas, gaurko tribuaren berbetan. Oiane hasita. Denpora, berehala. Atoan. Elikatu garazin. Ifrentzikatu. Berehala, Eneko? Atoan. Elikatu garazin. Alatu. Alderantziz, jarri. Oinaztarria. Berehala, Atoan. elikatu garazin. Alatu. Alderantziz, jarri. Ifrentzikatu. Beteta, Josita. lanbroa. Landerra. Berehala, Atoan. elikatu garazin. Ifrentzikatu. Berehala, Atoan. elikatu garazin. Alatu. Alderantziz, jarri. Ifrentzikatu. Beteta, Josita. lanbroa. Karkaila. Ai, berehala, Atoan. elikatu garazin. Alatu. Ai, alatu. Astingoa, Errebotean ere, bueno, bat sartu da zenean, 10 puntu. Zer, Animo, azpeitik. Bada, zerbait. Jurgi eta Irantzu Erne, badakizu Miluzen finala jokatzerakoan,
etxetik ere Miluzeko aplikazioaren bidez, ikusentzulekurekin bat egiteko aukera izate dutela. Eta sekulako saria ditugu. Bai ikusi makusin, sari horiek guztiak ikusgai. Bozgorailua, aurikularrak, katilua, botila, taperra, iratzargailua, motxila eta poltsa. Animo, demora Jurgi, aurikularrak. 2. Motxila. 7. Bozgorailua. 1. Puntu. Poltsa. 5. Katilua. Irantzu. 3. Taperra. 5. Iratzargailua. 6. Botila. 4. Aurikularrak. 2. Motxila. 7. Bozgorailua. 1. Aupa! Eta poltsa. 8. Aupa! Ze ondo. Trukean, zen nahi duzue, puntuak, aurikularrak. Puntuak. Bai, ez da. Ba, eun puntu, Ba, oso zuetako, ondo. Hobe, aukera nago, Bai. Oso ona. Sari bikainak, Kiki jaja egoten gara gu. Ze nahi zei eta perra katillo... Beitu ze... Eta ez da sartu hor, asteburu pasa, ilaskita biokin, ez delako kontu batzuk ere. Masajeak emoten hankatan. Baita ere, Beñatetan erearen imintziak ikusteko aukera, sari bikainak eta. Hartu lekua mesedez, Oian eta Eneko bestaldean. Azpeitia mereziki, puntuak behar dituguta. Bultza. Debora. Idatzi. Papelin... Zehazki? Zer da hori? Postita ipini. Posti batean idatzi ondo. Bai, bigarrena. Prakak. Bai. Zikindu, praka zikindu. Oso ondo. Bai. Zer da? Meduzak. Bai? Meduzak pikau. Bai. Hankan. Non Meduzak gaude? hankan playen itxazuen. Bai, Bai, oso ondo hartu lekue. Ondo. Paperan sartute ikusten Bai, hirugarren kontzeptu hortan Beñatek nola hartu duen kapitain rola. Utzi niri nerea, zu jarri hor. Nizango naiz marmoka egin dute imarrago guztia. Gertatu zaigu, segula? Ez. Ez nahi ez. Niri ibizan. Txarra da, Ja. Eta Sorosearen gana joan da, zu marmoka daude eta berak. Bai, pila bat. Jode, ez dakit, ba. Da, zeginko dau, salabardu gaz batun. Esan, bada espada, zu jakin marmoka daudela. Berak, pila bat daude. Egongo zan, bandera Ja, gorrez igual ni igual. denengoen horrela bereziki fin. Bueno, dena dela. Zueko oso ondo, bereziki fin. 60 puntu, oso ondo. Egin behar da, kreditu txartelarekin, rakarraka pixka bat horrela. Bueno, kreditu txartela edo lanekoa, fitxatzeko, benetan, Eta gainean pixa egin, bai, ez da? Hori ja... Hori esate dute. Esate dute, baina zeuzten omen ditu arantzatxo batzuk eta horiek entzeko. Hortxe dago, aholkua, gomendioa, oian eneko hartu leko. Medikua? Bai. Jauzen Hori gomendioa. da, gomendioa hartu jarraitu leko mesedez. bezez. Jurgi da irantzu bestaldean. Animo, denbora. Eseri. Non? Aulkiak endu. Non, eseri? Aulkian eseri. Bai. Bizkarra, azkurea. Eta zertan ari da? Bizkarra raskatzu. Bai. Bai. Txakurra paseatu. Eskapu egin. Bueno, Txakurrak eskapu egin. nortzu dira? Bat Txakurra da, lotu. Txakurra eta bestea da? Jabea. Eta zertan ari da? Jabea txakurrea paseatzen. Zertan ari da? Eltzen. Koiarea lotzen. Txakurrak egin dezala zerbait, Harrapatzen. Bai. Jabea txakurra harrapatzen. Harrapatu nahian, ondo. Hartu leku mesedez. Egia da, txakurrak ez duela ies egin, horrela gehiagik ere. Oian eguztara zegoen. Eta eneko zer harrapatu orduan, bertan nagota, baina alere atera da. Nabaritzen da gure lantaldi, no oso lantaldona daukagola Miluzen. Oski. Urruzuno poesia sarietarako prestatzen ari direla. Bai. Orduan poesia dau imintziokan be, bai. Kontuz. Zuek luzatu esaldiak, Hori da. Haupa zuek 60 Animo. puntu! Harrapatu nahian, eta... Oso, poesia egiten. Eguzkiak hartzen iluntzean, holan gabitz. Jurgi Ondo. irantzu, poesia pixka bat egin nahi dugu? Borbutzarekin, kasu honetan. Bai. Venga. Jurgi ez baitaki ez esaten Da noski. Jurgi, venga! Bai, hartu lekua, bainatetan nerea bezalean. Igual zuri bai. Igual irantzuri ez. Epa, Bai zuri bai. Ikusiko dugu, zer da horren? Demora. Apa irantzu. Eguzkia. Aha. Eguzkiko Eguzkiko Bai. Ondo. Flash Ura bat da, iriki. kantinplora. Zer da? Botilla. Bai? Botillatetik Botilla. uredan.
Botila ireki, ur botila. Bai. Apa, bikote? Abesaria, Karaoke batean. eta zu zea atzeko dantzaria. Zumba Bai. irakaslea. Oso ondo, zumba. Hartu leku. Bizkor gaur, Nerea zehazten zuzara bezlaria eta besti atzeko dantzaria, eta baina, ja, zumba. Elementua gaitzen. Gustatuko litzek Amy Winehousen koristak esaterako. Aniru tipo, biziren uste dut. Oso onak, dantzan. Niri benetan eta egingarriagoa. Polita, Bueno, ez da egingarriagoa. Bai, Ferminen koruek. Bai, Sorkun eta Jasi Serrano. Bueno, Fermin, entzun. Fermin mesedez, Iruroina puntu! Kontuz, Iazkinetan nahi duzunean, egin dugu. Nazioarteko bira bat. Ari nago zan bihar. Hori da. Baina nerea eroglifikoa. Nola makurtu diren segitu. Bai. Kontzentrat barra. Zentzume guztiak aktiba. Baina irudimena, Beti. martxan jartzen Noski. dugun. Baina nerea lehenengo eroglifikoa denpara. Ilun daukazu, Koko. ez. Ki. Bai, Ah, kiwea. bai. Eta zehaztu, Kiki horra. ez. Zehaztu, Ki hori. zein behar dugu. Bigarren kia. Ez. Bikia. Bi ez. Bekia. Bekaina. Bekokia. Bekokia. Ki, gui, lehenengo esatia behar dugu, eta zein behar dugu, bekokia. Behien dauen ki hori, behar dugu. 2 segundo faltan, Bekokia. ondo. Ondo, ondo. Eroglio barreka. Lortu dut helburua. Sofri arazea, noski. Bigarren eroglifikoa denpora. Izotzetan hartu dut. Zartakoa. Bale. Mozart. Mo ez, zart, bai, eta takoa, zart, takoa, zartakoa. Eta nireak dio, sufritu nork hemen eraglio, Orain bi Odolkiak segundotan. ordainetan, puntu zuentzat, bikain. Oian eteleko, sufritu ez. Sufriarazi berari bai, danak asmatu. Aldela. Oian deneko, lehenengo eroglifikoa denpora. Altxor bat aurkitu dut. Nor da, pertsonaia bat. Pipi. Ez. Venga, euskalduna da. Itzalpean. Pean bat erantzunaren zati. Pean. Lurpean. Bai? Amets eta lur da, pe horretan dago, lurpean eta osadierazgarria altxorra Noski. non aurkitzen den Enuntziatuaren lurpean garrantzia, bikain. Bai. Oso ondo, zuek. Bigarren eroglifikoa denpora. Olibekin eskatu diot, Mort. bai, Mortadela. Adela. Mortadela. oso ondo. Voldemort hirugarren silaba behar dugu, mort adel, eta mortadela. Mortadela, oso ondo. Mortadela nahiago, azeitunekin? Azeituna bakarrik. Bai, Ondo, enekok zer dio? Erdintza ere esan. Bueno, niri puntuak edan, ez da, zuentzat, oso ondo. Bai, ez da fera zinena horrela, baina... Ez, eta unetan... Bokailu eta- Da gero eta plastiko mortadeli Hobe. guzturu hau. Bai. Eta saltxitza merkeak, da, guztien, eta egu pixka tortatik. Bai. Jurgi dirantzu, eroglifikoek zer? Zeren gustukoek? Nei gustatzen zaizkit. Nire oso baina ondo. gustatzen Ona zaizu izatea benetan. beste gauza bat da. Vale. Bai, hori oso ondo dau. Gustatu gauza bat, eta gero asmatu, ja... Ondo? Jurgi dirantzen lehenengo eroglifikoa denpora. Senarrak oparitu dit, hasi irakurtzen. Deididi. Di. Laburra hau, venga. Di. Di? Zer da di? Diamantea. Bai! Lady di eroglifikoetan, eta ama hori, tea, aman barruen daute hori, diamantea, oso ondo. Nabaritu da, Jurgi. Gogoko dituzula oso ondo. Hala ere oparitu, senarri izan baripe bai. Zuko oparitu diamantiek. Bueno. Karri. Lagunei. Bai, oparitu. Da, non Nik zuri jarriko beti. zu, non jarriko zu. Cristiano Ronaldo? Ez da, non, ikusi. Vale. Bigarren eroglifikoa denpora. Arabiar penintsulan dago, Ku. bai? Mr. Bean. Zer behar dugu? Ku. Txuria. Bai? Nola esango luke? Horrek? White. Bai? Ku white. Bai? Moon. Arabiar penintsulan? Esan duzu? Ku white. Kubai. Bai.
Eraulio karrikadi badako nahikue. Kubait. Ku eta zuri horri ingelesez, Mr. Ben Millek White. Esaten dio, Kubait, osan da. Mr. Bini oparituz gero diamantea. Zapari. Keinua beti berdin, ez da? Ondo, bikote, un puntu. Gero eta erantzun. Iturramako lagunak prest? Bai. Miluzek eskuaren teia darra. Aupasuek! Aurrera! Miluzeko eskua! Ondo, Iturrama! Ondo! Sasoia! Ondo! Beñat eta Nerea, sasoi bete-betean zuek ere, ez da? Bai. Ozen ba, lehenbiziko eskuak, honela dio. Hau, egarria. Komoen egarria, kasuntan. Hauetako nork esan zuen, eman iezadazu helduleku bat eta mundua mugituko dut. Guau. Zuzenean, Nerea? Aristotele, Arkimedes, Newton, Einstein. Arkimedes? Oso ondo. Bai. Zer Nerea, klasikoek irakurtzen? Bai, ez dira esan. Ni begiratu dut Arkimedes. Piskata arrokutza Arkimedes ere ez da? Gaztaitu piskata Arkimedes, baina. Nahikoin jau. Ondo. Nahikoin jau, uretara sartu eta volumenatara urena nahikoin jau. Bokala? Dagana nariri gustatu atzo. Orduan. Zuizilik. Aurrera, bai. Entzun? Guau! Ona! Ze filmetan, bikain publikoa, erritmo komplexua zen, da oso ondo Iturrama. Ze filmetan entzun genuen, Mr. Lou izeneko kanta hau. Wild Wild West, Taxi Driver, Pulp Fiction, Sin City. Sin City? Pulp Fiction. Oso ondo. Bokala? Ep. Eta aurrera noski. Hauetako nor bilakatu digu adimentxuk Frida Kaloren kuadro bat. Eire Salegi, Eire Maia, Oian Arana edo Olat Salvador. Olat Salvador. Bai, ezta? Guau! Bona. Bokala? Ez, esan dago. Bai? A-I. Baira. Lamina bat eskatu. Disko baterako azala edo? Dinot, olatzek eskatu lamina bat biluzen. Ondo. Hau egarria, ez dakit? Probatu nahi dugun, aurrera ba. Nola du izena? Entzun berri dugun pap taldearen kantuak. Txukutxu, txurruku, txurrukutxu edo txurrukutxukutxu. Ba, esan da ezuna. Txurrukutxu. Rebotea. Txurruku. Bigarren errebotea. Txukutxu. Ba, txurrukutxukutxu da erantzun zuzena. Bokalik ez beraz. Azken erronda, eutxi. Hauetako ze herritakoa da jatorriz, Jon Garaño, zinema zuzendaria. Astigarraga, Burlata, Laudio edo Durango. Astigarraga? Ikain. Haupa. Bokala? Hortxe. Bat. Hau egarria. Vale, askatuko deu. Bozen. Bota. Afarian gazta atzo jan, gau guztia ametxetan. Zer behar genuen? Asko. Behar genuen, asko. Atzo baina. Ez dugu natu lehenen komodina, ia bigarren banatzen dugun, oian eneko agantzaila zegoena izango da, eskua zegoena da. Bigarren eskuak dio, gaur plazan dena emango dut. Hauetako zekiroletan nabarmentzen da, Beñat Garaiar. Txirrendularitza, eskia, eskubaloia, karatea. Karatea. Errotea. Bai? Txirrendularitza. Ondo. Bokala, zukate. Bokala? A. Lepa, oian eneko entzun. Zuengandik jaso ditut horixe
Etxedan maitasuna Aita zeare Indarra Taimaiteko gaitasuna Zeitz estali dugu, entzun dugun Paulina eta Julieten kantutik bizitzeko, borrokatzeko, ulertzeko, ezagutzeko. Bizitzeko. Errebotea. Ulertzeko. Errebotea. Ezagutzeko. Ba, borrokatzen. Aukera. Bokalik ez? Hori da. Aurrera, oian neneko. Hauetako ze aktoreri egin diogu Zuma. Mikel Osada, Unax Ugalde, Iban Garate, Anartz, Zua. Iban Garate. Unax Errotea, Ugalde. osondo. Guapu, Ah, Pokala, bikote? askatzeko aukera, Jurgi Irantzu, berde dago igual. Eko lan. Ba aurrera, oian neneko. Entzune? Guau. Ba, hauetako ze telesailetako sarreren entzuten dare jutaldearen kantu hau. CSI, New York, Dexter, Criminal Minds, Baywatch. Dexter. Errotea? Zabitza fin? CSI New York. Bai. Yes. Bakizut danak ikusten dut esena buklien Bai, errepetite bai. Segula zu dibusinik hau? Bai, Pokala? danak. Gero baze baita ere. Miami eta Las Vegas. Who are you ere abesten zuten, karetan. Danak Bai. ez. Sarrera danak ez, de jurenak. Horik ez dago? Horik ez dago, hori da. Saiakera? Jurgi Irantzu? Azken erronda eutxi, oian neneko, zeuena. Hauetako zeiritan dago argazkiko Atomium izeneko egitura. Bruselas. Osondo. Eta bokala? Bokala? I. Gaur plazan dena emango dut. Oian neneko. Saiakera, egin. Bai? Behar dugu erantzun bat? Erantzunik ez zean oski, komoinik ere ez, bakarka dantzatu nahi eta lastana jarri dute. Jurgi Irantzu? Bakarrik alda lastana, Bai, oski. Eta bueltan dira gainera, udan kontzertu bat emanez, beraz, erne. Jurgi Irantzu, zuen komoina jokoan, baina zenbat falta da autoraino. Bueno, ia banatzen duen komodine, Mesedez. Nola du izena argaziko dantzalekuak? Dionis, Aristerrazu, Gu edo Bataplan? Bataplan. Osondo. Barre. Bokala? Ah. Eta aurrera. Hauetako zeinen kantaren bertsioa sartu digu Adimentxuk? Herri txiki baten sortu nintzen Guau. Bada ez bada agurtzen du Orain. Oh, yes. Gorka Urbizu, Xabi Bandini, Olaia Intziarte edo Izaro. Amaia Uranga, tuta. Gorka Urbizu. Herri txiki baten sortu nintzen. Hau batzuek. Bada agurtzen dut orain. Osondo. Minanen antzeslenerako egindako kantu da. Bokala? Aurrera? Hauetako nor sartu digu Adimentxuk Alain Delonen film batean? Martin Berasategi, Sebastian Lizaso, David de Jorge edo Ander Lipuz? Martin Berasategi. Arrote, Alain! Beste bokal bat? Baina zenbat falta da autoraino? Probatu nahi duzu edo? Aurrera? Aurrera. Guazen bantzun? No me sonrojo Si te digo que te quiero. y que me dejes, no te dejes. Eso ya no me da miedo. Habría sido, sin dudarlo, la más bella. Osondo, ze talde da hau? Radio Futura, M-Clan, Jarabe de Palo, El Arrebato, Jarabe de Palo. Jaudonez.
superfana nintzen. Bai. Bokala? I. Bueno, eta naiz. Bakizu mezu bat injostena, nire urte betetzerako? Benetan? Irratiko lagunen bitartez. Eh? Hola, Ilaski, ¿qué tal? Felicidades, Oriona. Txorra, Gorde daugazu? Maravilla. Ondo gorde, bai. Gero ni nahi, bai, egon Mundu virtualean. bai. Komo dina? Mendiko azken metroak munduko luzeenak dira. Munduko? Mendiko. Oi, ba, Dios. Bai, munduko. Munduko. Oso no, bai, Jurgi! Barkatu, Jurgi, oso no, Eta markagailuak adi danok, lareunda puntu, behiak eta neriak berreundalaro behioian ereko Jurgi Irantzu bostonetako modina. Ba konzentratu egingo gara, zein da zuzena, teioka? Talde bat agurtu behar dugu proba hau eta gero. Beñat, Nerea, azteko prest? Zeuk erantzuten hasita lehenengo errondan, Shakespearen obrak dira. Otelo, Xerezaderen ipuinak, Romeo eta Julieta, Julio Cesar, Hamlet, Macbeth, Coriolanus, Atenasko Timon, Karramarro Uartea, Oianeko liburua, Uda gau bateko ametsa. Hamlet. Bai, ez da hori entzun da. Izan, alez izan. Ondo. Romeo eta Julieta. Ezagunetarikoa. Macbeth. Oso ondo. Antzezela mikaina, Udago bateko ametsa. Nerea, oso ondo. No. Oian eta neko. Xerezaderen ipuinak. 1001 gauetako ipuinak, ekialde hurbileko ipuinetako pertsonaia. Jurgi Irantzu, Otelo. Zaguna hore. Coriolanus. Izen bereko erromatarra agintariaren bizitzan oinarritua, bai? Jurgi Irantzu, Oianeko liburua. Kiplingena da hori. Moglita, Hori. Beñat Nerea oker bakarra dago. Atenasko Timon. Komedia iluna, bai. Eta osatu, Osat. Osatzen dugu, bai. Osat. Bai, Seguro. bai. deskartea egin, Julio Cesar. Bueno, gila. Izan ere. Oso ondo puntu. Donostiara. Ondo bikote. bigarren erronda, oian eneko, ia puntuak biltzen ditugun, zeuek hasita, Europar Batasuneko kalitate zor markaren bat dute. Getariako txakolina, Erronkariko gazta, Toloñoko gaztaina, Nafarroako ardoa, Idiazabal gazta, Nafarroako patxarana, Irulegiko arnoa, Beasaingo odolkia, Espeletako piperra, Arrateko pikuak, Euskal Txerria. 8 badute, 3 ez. Bota bat. Idiazabal gazta. Ikaina. Nafarroko ardoa. Nafarroako ardoa, oso ondo. Gazta pixka bat egin. Getariko txakolina. Lan asko datozi burura, Oian eneko, Espeletako piperra. Ondo. oso ondo. Jurgi Irantzu, Nafarroko patxarana. Erronkariko gazta. Mundiala gore. Beasaingo odolkia. Ez du sor markarik ez. Oso ona den arren, noski. Jurgi Irantzu, 2 eta 2. 2 zuzenak, 2 okerrak. Bota. Euskal Txerria. Bai. Azken zuzena? Venga, ba. Arrateko pikuak. 3 zurten ditu. Jurgi Irantzu, komoina daukazue edo arriskatu? Komodina. Baizta. Ondo! Iruleiko arnoari esker, 150 puntu. Jurgi eta Irantzurentzat. Eta hirugarren erronda zeuek hasita, adi, oskoldun edo maskordun animaliak dira. Otarraina itxastrikua itxas dordoka, lanperna musua barraskiloa olagarroa, armadilloa itxas izarra, ferra karramarroa, Galapagoetako dordoka, ostra. Oskola, zeinek? Ostra. Bai. Galapagoetako tortoka. Ikertu duzu hau ere edo? Lurrekoa da. Oian eneko? Itxas dortoka.
Oskol finduna, bai. Jurgi Irantzu. Kaixo Barraski, Joa, bai. Beñat, Nerea. Itxastrikua. Utxegin da, Beñat, kontuz, hemen, orea Bai, jokoan. bai. Oian eneko? Ferra Karamarra. Kopa formako eskola duena, bai. Oso ondo. Jurgi Irantzu. Lanperna musua. Hau hegaztia da. Izenak nastu gaitu akaso. Beñat, Nerea. Otarraina. Eta azken erantzun zuzena, oian eneko? Armadilloa. Asmatuz, agurtu. Oso ondo. Bai hori xerikoten da horreta, arguntuz. Eta marka joan alegrako dira, 550 Beñat eta Nerea. Oian eta eneko, 650, Jurgik eta Erantzuk. Oian eta eneko. Azken hori zuzen asmatu puntu batzu lortu ditugu. Ez da nahikoa izan alere. Bigarren saioa azkena, zer moduz? Ondo. Penatxue orain. Bai, Penatxue orain, jarraitzeko gozeta. Bide laburra izan da, noski, baina mendik aurrera eta miluzetik kanpora ere lehen guzu modura bide luzea daukazue. Beraz, segi gozatzen eskerrik asko gure izateagatik. Aurrera, miluzen! Aurrera egita lortu dute, Beñatek eta Nereak. Komo gabeta. Ja, bai. Baina ondo. Shakespeare eskerrak beste? Eskerrik asko, Shakespeare. Oso ondo. Jurgi eta Irantzu. Zorionak? Eskerrik asko. Bikain, gaur iritsi, aurrera egitea lortu, pozik? Oso. Bai. Merez izan du, ez da, Jurgi? Tortziak eta? Bai. Bai. Zesango du bai, Jurgi, noski? Jokatirari ere esango diogu bai. Erne, bizkor erantzun, denbora pixka bat ere badukazue ere, Beñat eta Nerea, zuek hasiko zarreteta erantzuten. Hartu lekua, jago zen, sokatirara. Denbora. Ze urtetan hasi zen Estatu Batuetako depresio handia? 1929. Oso ondo. Eta ze hilabetetan da, osasunaren nazioarteko eguna? Martxoa. Apirilean, ze herrialdetan dago Ushuaia hiria? Paso. Argentinan. Eta ze zenbakirekin zatitu behar da 100, emaitza 12,5 izan dadin? 8. Ze abeslari kaleratu zuen 2016an, Guria ostatuan izeneko diskoa. Karma, ez, barkatu. Ruper Motorikak, ze esan nahi du oinaztura hitzak? Mina. Tximista, ze aktore gorbuzen du Mari Jainkosa, Paul Urkijoren Irati filmean? Edurne azkarate. Itziar Ituño, ze herrialderen hiriburua da Dakar? Senegal. Oso ondo. Ze beste izenekin da ezaguna alkohol etilikoa? Uroxigen, ez. Etanola, barkatu. Ze euskal hiriburutan jaio zen berriz, Itxaro Borda idazlea? Donosti. Baionan, ze idazlerena da New Yorkeko Munduak podcasta? Paso. Kirmen Uribe, zenbat silaba ditu adierazgarritasun hitzak? 7. 7 ditu. Asteko ze egun da urtarrilak 13, Kentzazpiren gutuna bestian? Ostirala. Bikain. Eta zetaldetako bateri jolea da Galder Arrillaga. Betagarri. Sutagar, ze telesailetako pertsonaia da Daenerys Targaryen? Zeta! Bateri jole oso ona gainera, eurra, Sutagarren. Jurri Irantzu, apurtxu bizitzu hau behar genituen erantzunak azken txamparreta, baina ze ondo. Ze programona, ze modu zeuek? Ondo. Zentzazio ona? Bai. Eta lehen lau kutxarren izaten da, Hemetik aurrera bitu zer duen Pentsa. gozarien, Jurgi Irantzu hau pasu, Oikote, kurriko arte. esker. Beñat eta Nerea, finalean gara. Eskatuko dizuet, zuen poza adierazteko, lehen keinu nola egin duzu, Koordinazioa horretan ere, Izan ezagun koordinazioa lagun finalean, erantzun guztiak behar bezala eman ezkero. Zakua zuentzat, Erne, gaur, jokoan, 15.450 euro. Ondo. Oporretarako ondo, Pentsa ba, kopuru bikaina. Publikoaren neurrikoa. Iturrama institututik, Hau pasu, Iruñeko lagunak eskerrik asko gurean izateagatik. Eta ikusi duzue, taperrak, motxilak, boltsak, Zakuren bat. Bai, bai. eta danak, Katilua, esklusiboak eta bozolailuak. mundialak. Bai, aurikularrak oso onak. Jarri aplikazioa, Miluzeren aplikazioa gurekin bat egin,
Eta sorte hon, onenari. Beñat eta Nerea. Bueno, Beñat esaten gabiltz. Dirutxue lortu gidabaimena hortxe daukata parkatuta. Oso. Iartzen dudan barriro. Gidabaimena izatearen onena, izango litzateke kotxe baten gero aratona ibiltzeko aukera, askatasun hori. Ondo legoke bintzat. Aukera eukitzia. Kotxerik bai, Nerea? Ez gurasoena, karneta behintzat bai. Ze kotxe da? Ze marka da? Seat Altea XXL. Epa, Matrikula jatzakit, bueno. Marka ondo. Ez esan. Zazte gasolina bota bertzaion ere. Ez? Hori guraso egiten dut ez da? Bai. Momentan sorpresa. Kotxerik, erosteko gogoz, Beñat? Hola, markaren bat edo? Ez. Nera nahian arabiliko eta horrekin ekoa. Ondo. Oso ondo. Anaia badaki hori edo? Orain jakin igual, telebistan. Beñat eta Nerea sorte hon. Kotxeak. Ai, ama. Kotxe markak, kotxeak esatuko, kotxeak. Eta gainera mende bat, hori izango da hemen giltzarria. 100 urteko autoekoizleak dira, hau da, gutxienez, mende bat daramate autoak ekoizten. Denbora. Citroenek bai edo ez? Ez. Skoda? Ez, ala. Diego Forta, klasikoa. Mazda? Mazda ez dakit zein da. Ez. Kia? Denak ez? Ba, ez. Ala. Robert? bai. Robert bai. Bai, joe. Baitare, Ferrari? Ba, jetz esango Bai. nuke. Lada? Ez dakit Ez zein dakit da. zein da. Mitsubishi? Ez esan Ai, duzu. ja, nahi gabe eman diot, bueno. Fiat? Fiat bai. Bai? Venga, ba. Ez dakit nik, Egiaztatu egingo dugu. Jo, beti bat egin nahi gabe. Bostakat, Bueno. daude. Ostras. A ver, Fiat nik esango nuke igual ez ez, Vale. Eta besteak, eskiztu Eta, eske nik ez ditut ezautzen. Citroen klasikoa da. Venga, vale, pues Citroen. Ta Skoda bai, ebaitara. Esko da, zentrix laga, baina ezakit. Ta zein? Mitsubishi, adibidez? Mitsubishi, bai, zuk uste? Bai, Venga, tipikoa. ba, eta bai estatze du. Ia zemo. 60 segundo, así que... Ja, de chill. Hiruakat? Hiru. Hobeto dugu. Eta zenbat ditugu, 3 aldatu ditugu, orduan. Hiru aldatu ditugu? Bai, Vale, orduan, Citroen, igual- Skoda eta Mitsubishi. Ba, igual Mitsubishi fuera. Que Mitsubishi ez motorrak ere bai. Bueno, kostakit. Baina ez dit Venga, kentzen pegatzen. dugu Mitsubishi, eta igual hauetakoren bat honea pasa. Edo hauetakoren bat... Nik uste hauetako emat honea pasagarra dugula. Nik Fiat ez? Igual Ferrari ere beste aldeaka? Bai, Beste aldeaka. Ferrari... Ja, klasikua, baina ez dakit. Bai, hola, familia italiana Bea, Kia. beratza. Ta... Eta bat kentzen dugu probatzeko. Bea, ba, Ferrari ketze? Ez dakit, Edo Skoda igual. Ba, Skoda. Azkar, egiaztapen egin. Bai, ama. Gero lan egin beharko Bai, duzu eta. ordu, oie gaude. Eta zen kendu dugu. Ferrari ere ketze, ala. Ez, Ferrari hortza Ah, no, Ferrari hortze, bai. Kia izan da. Kia, ala, fuera. Ba... Em. nik Fiat jarriko nuke, Venga, baita, hori ere gaizki jarri dugu. Vale, Eta Skoda honea, venga. Vale. Eta... Jasta. Eta Mazda. Beñat eta Nerea. Best kalkuloak ez ziren bate bestela. Urrezko galdera, bik modeloren bat dute inoizko 3 auto salduenen artean. Denbora. Vale. Ford, Fiesta edo izango da. Vale, Ta, Ferrari MC, ez, Volkswagen. beste saltzen, ez? Nik Volkswagen edo Citroen. Edo jarriko nuke. Citroen. Volkswagen igual. Zait. Venga, Volkswagen. Venga, ba. Baina ondoan daude, igual. Bueno, eta. Zakit. Beñat eta Nerea, ze moduz? Gaizki. Bueno, eske auto dena ez da gure kontua, egia esan. Zer da zure kontua? Hau ez. Itxastrikua. Ba, animaliak, ez dakit, Plaktona. kotilleo, Musikalak. ez dakit. Ez eman arrasto gehiago, ze... Ja. Ja, gero danak kenduko izkigute. Ford, zer? Hori fijo bai. Bai, Fordismoa eta Fordismo. ekonomia ikasi genuen. Katelana, ez dakiz ze. Bai. Henry Fordek 1903an sortu zuen Ford Motor Company, bertan ezarri zen, lehen muntaketa katea 1913an. Robert. Po. Hoize. Horregatik. Kantu entzuten gabiltz mende bat, bai? Mende bat, usaia gora dugula. 1904koa du lehen autoa, beranduxiagokoa da Land Roverra, 1948koa. Land Roverrak ez, oraindik. Fiat.
Bai, ezko ekarri dugu, bai? Turinen sortu zen bai, 1889an, Erne, egin zituzen lehen 24 automobilek ez baitzuten atzerako martxarik. Aurrera beti. Ez da mutu. Hori da, beti Hori aurrera. oso ondo dau. Bai, Fiaten bizi filosofia. Optimistak. Citroën? Bai? Citroën. Citroën. Andre Citroënek sortua, 1919an. Txemugan, Justo. Kia! Bai? Kia! Kia! Bai, Ze auto erosi duzu? Kia! Ez ezko ere muan. Ego Koreako auto ekoizle zaharrena, alere, 1954an sortua. Lada. Ez dakit, nik hori ez dut esan. Lagun ematek badu, ladarik. Ez dakit zer dan. Oso autokomunista da. entzun. Ez ezko ere muan. Sovietarrek 1976an sortua. Volkswagen? Bai. Bai, ezko ere muan zuzena da? Ba ez. Volkswagen. Adolf Hitler Zer gobernu gaizki. buru zela sortu zen, 1937an Ferrarik sortu izan ditu lasterketetarako autoak eta, baina horrela ekoiztu bere hortan 1957 arte etzuen bat ere ekoiztu. Mazda ere ez ezkoan behar genuen 1931an hasia, bai ezkoan berriz Skoda batetik, 1905 geroztik autoak ekoizten ari baita, eta Mitsubishi 1917an hasita bai. Ederki. Ba, 300 euro, Claro. oso ondo bainatetan erea. 300 orain arte, 306 guztira, oso ondo. Ia aldatzen dugun, de 300 euro horiek 1000 euro bihurtzen diren. Ez dakinik. Bainatetan ere aurrezko galderari esker, ondo legoke. Hombre. Ford, nahiko argi? Bai. Bai, Konkretukin ere aipatu duzu, Ford Fiesta. Nere gurasoko iztekaten jaio nintzanean, eta... Ez dakit, Nik ez dakiz auto da noi. Ford Fiesta. Ni idea. Nire lehenengo maitasun harremana kotxe baten bebai. bai, Ford Fiesta baten. Maitasun harremanak askotarikoak izan dituzte. Hori. Bai, hori. Nik Ford Fiesta bat izan nuen, Ibili nintzen batera eta bestera, maitasun harremanik ez. Maitasun harremana volantearen eta belaunen artekoa izan zen, oso ez du ibiltzen dituen. Bainatetan ere guztiok Forfi bat izan dugu, bai? 1948an agortu zen F150, historiako auto salduenen artean dago. Ai, ama. Bainatetan erea, 1000 euro! Volkswagen erantzun zuzena bada, urrezko galdera 1000 euro, bai, banatuko dugu, bai, Volkswagen da, bai, bai? Ez dakigu. Ondo bikote! 1000 euro urrezko galderari esker, 1000 zuena dituzue, beinatetan erea, bikain, pasako! Zuek, bihurgune